bertan kemen abizo zien herri honek batu gaitu bidean gaztetako ametxekin borrokan itzauek idatzi ditut zuretzat zurekin batera dauden pisot zurratu entzat. Eta zabalera, emaio egurra. Gogorrekin, gogorrekin. Hemen gaitu zu betiko, hemen gaitu zu betiko, hemen gaitu zu ezberritatik eskutarata, hemen gaitu zu betiko. Ba, Burubika artisa, Barakaldoko artisauen elkarte bada. Gehien bat sortu dugu islatzeko zelan Barakaldon dagoen jende pilo bat gauza asko egiten dituena eta ba, zelan hori kalera atera eta hori gizarteratu, ez? Eta gero gubaiez gehien bat gure helburu nagusiena da gure artean konpartitza. Esan dako moduan, gure helburu nagusiena da, gure artean ezagutu, elkar banatu, konpartitu, gure artean gauzak irakatsi, ba, dudak eta askotan ba, igual beste kide bateri galdetzea zelan egiten da hau, ikasi. Eta gero, beste helburu handietako bat da, ba, Barakaldon dagoen artisauen mugimendua ebai, ba, kaleratzea. Eta ikusita dira zelan, badagoen jende pila bat gauzak egiten dituena eta bueno, eta hori. Eta gero horrekin batuta nahi duguna da Barakaldoko herritarrei heldu, herritarrengana heldu eta horretarako pentsatu dugu Barakaldoko auzoetako jai guztietan parte hartzea. Eta ba azoka hau eskaini eta ez bakarrik izatea azoka bat komertziala, baizik eta guk ere parte hartzea jaietan, gure ekintzekin edo gure tailerrekin eta ba, ikus dadila giroa dagoela kalean. Gaur lehenengo azoka izan da eta bueno, ibili gara pizkat. Bako, bueno, jende asko gainera bere lehenengo aldia postua jartzen duela eta bueno, esan dako moduan gure helburuetako bat zen ba, kalea girotzea, ez? Eta isladatzea. Eta horretarako ba, pentsatu genuen Barakaldon adibidez bebai daudela liburu pilo bat idazten direnak eta ba, idazle horiek ere kalera ateratzea eta haien artean batzea, egitea topagune bat eta horretarako jarri ditugu hor sinatzen eta gero eman diogu bebai espazioa Bordilloa Plastau taldeari haien errebindikazioa egiteko eta haiek proposatu digute Sagardoleren kontzertua. Auskalo, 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 auskalo.